Egunon, Josu. Bai. Gaur gure hitzaldi saio honetako bigarren solasaldiari ekingo diogu eta bertan gure hizlari Josu Naberan. Josu Naberanetaz gauza asko esan lehizte, baina idazlea. Eta euskararen jatorriari begira liburu batzuk idatzi dituen egilea. Eta, hasteko Josu, esaiguzu, nor zaren, non bizi zaren, zeure herria, zeure gurasoak, zeure inguruaz konta iguzu zerbait. Ni baserria jaio nintzen, Gernika inguruan, Arteaga, eta hemen ikusi dut, Gautegiz Arteagarekin zenidetuta gauzela Urruñe eta Gautegiz Arteaga. Nire sorpresa izan dago ikustea. Orduan, han jaio nintzen, han bizi nintzen, Urdaibaiko herrio ondoan, eta herrioe Mari Egora, eta Mari Ebera ebiltzen ginen asko, handik bizitzen baserriko hitzetan, eta orduan han jaiota ezin induten, gero alde egin nuen, 12 urterekin, eta sartu nintzen non eta seminario batean. Eta hainbat urte egin nuen, eta handik atara nuena izan zen batez be latin eta grekoan ikasi dituela. Eta, gero humanitateak eta hori, baina latin eta grekoa. Abestea denbora galtze bat izan zen, ze teologian niretzat, filosofia ikasi genduen da, hori teologian esan gau dut, teologian heldu ginen, eta inok ez zigun ezera saldu, orduan, horre galditu zela zentu. Gero, hortik apaiz eta apaizen borrokan sartu nintzen, eta borroka horretan, lehenengotatik ikusi genduen, eliz hierarkiarekin ezin ginela konpondu, hierarkia horren kontra egin dituen ekintza batzuk, gero estatuaren kontra pasatu ginen, estatuaren kontra egiteagatik gauza greba bat egin, eta hor komunikatu bat atara genduen, estatua terrorista zela esanez, Franco bizi zen ez orduan, sartu gintuzten kartzelara, eta han egon nintzen 7 urte, eta beste batzuekin batera, Zabera Moriza, eta han ikasi neban, ingeles eta frantzez, eta, beste zer eginen barruan, pintatzen behar zinitzen, eta denbora pasa, eta gero, hainbat ekintza egin dituen, tunel bat, egin duen motin bat, eta gero irten ginen handik, zer ginen, Frankoren amnistiarekin, eta hazen ditzen AEK-an, lanean, irakasle, eta hor pasatu nuen 10-12 urte, gero kalegan aderitzan itzulpen talde baten, itzuli genituen liburu batzuk, eta hori da nire bizitza. Gero irakurri dituen liburu batzuk, eta Bitxor Kapanagarenak animatu ninduen mundu honetan sartzera. Nik idatzi dituen lehenengo sugearen iraultza apur bat munduaren alternatiba bat, mundu ikuspegiaren alternatiba bat bilatzen, eta gero idatzi nuen ilargi egutegia, zelan ilargi egutegia dezifratzen euskeraz mantentzen ditugun hitzen bidez, astearte orduan, 7 egun semana barik, ilargi egutegia dela 15 eguneko astea. Eta orduan 15 egune zelan interpretatzen ziren, astele
aste arte, aste azken, laurren bate, laurreneko jaia eta hori dana. Eta, bueno, liburuak, da gero, hitzele berba idatzi nuen, baina hitz, ele eta berba, hiru hizkuntza zeudela euskararen barruan, eta nondik zetozen hizkuntza horiek. Ja, Bittor Kapanagak iragarrita utzi zuen apur bat, nondikoak ziren, Biblia oinarrituta, nondiko hizkuntzak izan zitezkeen, bat Kam, Sem, Kam eta Jafet. Eta Sem da semitak, eta hor barruan sartzen ziren bere-bereak, Ipar Afrikakoak, Kam, Hamitak, Saharakoak, eta Jafet, beste guztiak. Baina Jafet gurea, Jafeten semea, Aran zen. Orduan guri dagokiuna Aran zen. Hori, ja, Bittor Kapanagak. Orduan nire hortik sortu zitzaidan apur bat grina horretan aztertzeko. Bueno, gerotxo komentatuko dugu hori, eta hori, lehenengo euskararen historia, beste herri batzuena bezala, klimak markatu du asko, klimak. Orduan, izan da, bi lehorte handi, izan dira, eta bi glaziazio. Glaziazioak errezago bat dira ulertzeko. Orduan, glaziazio horren eraginez, etorri zen Kromagnona, Kromagnon daituko dioz, Sapiens deitzen zaio, baina Sapiens bertzua zen neordentala ere. Orduan, Kromagnona daituko. Kromagnona etorri zen honantz, Bosforo itxasartea, Kromagnona irten zen Afrikatik, eta egun Tanzania, Uganda eta Keniatik, eta gero gurutzatu zuen B.F. Mandov itxasartea, orduan igual ziku lehorra egongo zen, eta joan zen Aden Golkotik aurrera Indiarantz, eta India gero diote itxaski asko jatzuela eta zelan da hori, proteina bat omega 3 hartu zuela eta bizkortu zitzaiola burezurra. Eta orduan, etorri ziren honantza, berriro etorri zirenak, beste batzuk geldituko ziren, honantza etorri zirenak, Kromagnonak, denbora askoz gelditu zirela Kaukason. Kromagnonak ez ziren, 150.000 urte gutxi gora bera, Ugandatik eta. Eta gelditu ziren Kaukason denbora pila bat. Orduan, glaziazioa hasi zenean, erabaki zuten Bosforo itxasartea gurutzatu, eta batzuk etorri ziren gure kobatarantz, gure kobetan etorri. Eta beste batzuk aldi berean Ipar Afrikarantz joan ziren. Orduan, Ipar Afrikarantz joan ziren, eta Libia eta Maroke artean gelditu ziren bizitzera, horretira bere-bereak. Eta honantz etorri zirenak, gure kobetarantz etorri ziren, orduan bere-berreekin harremana daukagu ordutik ja. Kaukasotik gara etorriak, bata bere-berea eta gu. Eta gero glaziazioak bere pikoak izan zituen, glaziazioa gure koba inguruetan, bat izan zen glaziazio piko bat, Drias bat esaten zaiola, da beste bat Drias bi, Drias horren bitartean, solutrenziak, solutre aldikoak sortu ziren. Eta hor hasi zen euskera bereizten beste hizkuntza batzuetatik. Solutre aldean, solutre oindala 18.000 urte edo. Orduan, sortu zen azperenduna, eta sortu zen berezten hasi zen euskera. Gero dator Magdalen aldea, eta gero bi lehorteak. Bi lehorte zeintzuk izan ziren. Bat, Botswanan, gaur egun ADN eta estarketarekin,
egiaztutu dute, Botswana dela hango adan genetikoa deitzen zaio, baina gero ikusiko dugunez, eba genetikoa da, eta orain dela 200.000 urte mugitu ziren gorantza, lehorte handi bat izan zelarik, Kalaharitik. Kalahari eta desertu bilakatu zen, Kalahari. Kalahari horien hizkuntza izan nahi du mortuan egarri. Orduan, mortuan egarri ziren, eta lehortearen eraginez, etorri ziren olantza, eta hori da, Kromaionak olantza abiatu ziren guneetariko bat. Gero beste lehortea izan zen, oraintzukoagoa, Saharan. Saharan orain dela 7.000 urte egon zen Kriston lehortea, eta ez bakarrik Saharan, baita be Kaukaso iparraldean, estepatan, orain estepa, Rusiako estepak, eta orduan olantz etorri ziren indo-europarrak. Eta orduan kultura bien arteko borroka jarraitzen du gaur egun. Gaur egun jarraitzen du batetik Sahararra Mediterraneoan dagoen ama kultura, eta beste alde batetik indo-europarren kultura patriarkala. Indo-europarrak mugitzen hasi ziren orain dela 6.500 urte, astiro etorri ziren olantza, gugana oso berandu etorri ziren, orain dela 3.300 urte zeltak, eta pasoko jentea izan zen, gure lurraldeetatik zeltak pasoko jentea. Joan ziren gehiago beste alderantz, mendebalderantz. Orduan, zeltek ez zuten eduki ez denporarik, starterik, ez kontakturik hemengo populazioarekin toponimorik sortzeko. Ez zuten sortu toponimo bat ere, nire ustez. Gero, orduan, dinot, amaren kultura eta kultura indo-europarra ziklo horretan gaudela, eta oraindik ez dela amaitu. Ez da amaitu, piko bat izan zen, Nafarroaren konkista, 1512an, hor kolpe itzela hartu duen, eta gero izan zen baita ere, eta gero borroka horre jarraitzen du. Nafarroan ikusten da gaur egungo borroka, horren jarraipena besterik ez dela, kultura bi daudela, eta kultura batek lingua baskonun kontra dagoela, eta beste bat alde, orduan amaitu gabeko historia. Hori alde batetik. Beste alde batetik, euskararen xarma, euskararen jatorria. Baina galdetu behar dugu zein euskararen jatorria. Zein euskararen jatorria. Orduan, batetik dago euskara arkaikoa, nahitzen diodana, euskara arkaikoa sortu zen gizakiak gizaki diren denporatik. Sortu zen onomatopeiak, hotz hitzak, gizakia gizaki. Noiz eta gizakia gizaki, lehenengo neardentala, neardentalen aurretik lehenengo giza espezia Heidelberg. Heidelbergensis orduan, Heidelberg izan zen lehen espezie, giza espezia, gauza askotan izan zen lehena. Lehena izan zen, Gibraltar itxasartea gurutzatu, eta gurerantz Eurasiara zabaldu zen giza espezia. Aurretik izan zen Homo erectus eta orangutana eta horiek primateak. Primateak ere ezago zuten hotzak, baina hori da zoologoen kontua. Orduan hitz hotzak, zaten du giza hotzak. Orduan giza hotzoiek eretsuago zehaztuko dute. Orduan Heidelberg gizakiak zazen lehen espeziea, gauza askotan esan dut, lehenengoa, zuak kontrolatu zituena. Zua da antzineko gauza, baina zuak kontrolatu egin zituen lehen, giza espeziala Heidelberg izan zen.
Orduan, hemen Aitelman da katedratiko bat, Santanderrekoa oso interesgarria, eta argitaratu da urten liburu bat, oso nire lagunei gonbidatzen ditu nire lagunak irakurtzera, eta ark dio Heidelberg izakiak sua kontrolatzean sortu zuela xu hitza. Xu hori da orain zu esaten duguna. Orduan, pentsa ara izango dira 500.000 eta 200.000 urteetan bizi zen Heidelberg. Orduan, nire diot, euskeran xu gainez, daude baita ere ur, eta daude zi eta iz. Orduan, nire diot, xu esan zuten moduan, beste hitz batzuk esan zituztela, hori da euskara arkaiko, aparte tratatu behar den asuntoa. Orduan, Neandertala, gero Heidelbergek harria landu zuen, lehen espeziea harria landu zuena, eta atera zituen harri laska oso politak. Gero, Neandertalari buruz gauza gehiago dakigu. Neandertalak bere hilak hiloberatu zituen, eta orduan gauza pila bat dakigu Neandertalaz. Hiloberatze hartatik atera dira datu pila bat. Orduan, Neandertala noiztikoa da, ezurrak eta puertan aurkitu dituzte oin dela 450.000 urte. Orduan, oin dela 400.000 urtetik bizi zen Neandertala. Eta oin dela 100.000 urte zen gai hitz egiteko. Lehenago, lenguaia bat garatu zuen, eta buruezurren lenguaia. Aitelmanen liburuan agertzen da, ze lenguaia zen hori, buruezurrak jartzen zituen euren herrien sarreran, palo baten puntan, eta burezurra gorantz begira bazegoen, seinale zen, bakean zeudela. Berantz bazegoen, gerran zeudela. Handi pasatzen zen edonor, garbituko zutela. Eskerrera bazegoen, beste gauza bat, eskuinera beste gauza bat. Erdi gorantz bazegoen, esan nahi zuen, nahiko ondo zebiltzala, eta baina berantzago bazegoen, kontu zebiltzeko, eriotzera hurbil zegoela, eta horako lenguaia bat aztertu zuen. Baina, 100.000 urtetik gaizen berba egiteko. Orduan, Neandertalak sortu zituen gure hitz batzuk, hizkuntza guturala zeukan, estarrikoa, eta haren RH negatiboa hartu genuen. Orain azkenengo gauza, esan dutela Neandertala buruz, nola akabatu zen Neandertala. Ez genekien, borroka bidez, Kromagnonekin batera bizi zen 10.000 urtez, Kromagnonaren borrokan hil zen, ala zelan bukatu zuen. Orain, deskubritu dute, Siberian, neskato baten az txikerrari aden froga egin, eta deskubritu zuten gaixotasun bat zeukala, gaixotasun tropikal bat. Orduan, nork ekarri zuen gaixotasun tropikalak, Kromagnonak ekarri zuen Afrikatik. Zer gertatu zen, Neandertalari kutsatu egin zela, eta orduan, batetik, Neandertala akabatu zela, azken Neandertalak Andaluziagatik, eta bestetik, Kromagnona salbatu zela, horri esker, txerto moduakoa hartu zuten Neandertalengandik eta Kromagnona ezen kutsar, horri esker bizirau zuen. Hori da Amerikatan gertatu zen moduan, hemengo Castellanoak eta gu joan ginenean, gure gaixotasunak eraman zizkiguten, eta haiek kutsatu, eta haiek jente pila bat hil,
baina haien txertoa, haien gaixotasunari buruz, esker, txertoa hartu zutela hemen kolonizatzaileek, eta haien esker iraun zutela bizirik. Bueno, hori da neandertalaren akabera. Neandertalari buruz gauza asko dakigu esan dudan moduan, eta oso neandertalak orduan zegoen modan, zahararrak eta beste gero ereratu zituztenak bidaiak beste mundura. Beste mundura joateko bidaia bat egin behar zen, arte batetik pasatu, geroan infernu moduko bat, eta gero behorraren gainean joaten zen beste mundura. Eta, neandertalen gandik ez dator hori. Neandertalek hemen egotean, lurrean egotean nahiago zuten edozein bidaia baino. Orduan, haiek ez hemen. Orduan, euren gorpuak igurtzen zituzten okre koloreaz, da, berbizkundearen kolorea, okre koloreaz, eta orduan ziren materialista kontsekuenteak, azkenean, materialista kontsekuenteak. Hemen, naizta hilda ego, baina hemen. Eta, neandertalaz, esan dut, oin dela 1.000 urte, berba egiteko gain zen zela, neandertalaz ziren hartza, zen euren arbasoa, arbasotzat zeukaten, hartza gurtzen zuten, hartzaren ezurrak pitzen zituzten euren hilobietan, eta hori ereratu dugu guk, zegu hartzaren pentsatu dugu, hartza zela gure gurasoa, arbasoa. Eta orduan, ordatuz elezaharrak hartza eta emakumearen artean gurutzatu eta Jon Hartza sortu zela. Jon Hartzak zelako zailtasuna zituen eskolan eta ze txarto egokitzen zen eskola da, eta Jon Hartzaren elezaharrak mantendu dira. Gero, baita ere, neandertala beste gauza batzuk ere ereratu ditugu beragandik. Bata, euren zera zen arazo bat eguzkia lar askar pasatzen zela. Lar askar pasatzen zen. Orduan, esan zuten, zein da animalerik askarrena, esan zuten, behorra da askar. Eurek ez zuten ezagutzen beste animaliarik, orduan, behorra askarren. Orduan, eguzkia eta behorra batu zituzten betiko, eta orduan, behorra zen beste bizitzara eramateko animalia. Ikusten dira batez ere Iberiar kulturan, ikusten da asko behor bat, behorraren gainean, zaldun bat, eta hori da, holako puñaltxo bateaz, horrekin ezin zuen borrokarek egin, baina gerlaria esaten diote, baina ez da gerlaria, da behorraren gainean beste mundura doan gizakia da. Eta orduan, Iberoen kulturan irudi asko dago olakoak, eta dara tira zaldun hori da mito horren edo kosmogonia horren azterna. Beste oztopo bat, burua uste bat, neandertalara izan zen, eguzkiarekin. Eguzkia gauaz desagertu, baina zer egiten du gero, gau guztian. Zera pasatzen da beste egunera, problema. Konponbidea, zezan kainabera pentsalaria Pascalek esaten zuen, la caña pensante hori, pentsalari bat zen, eta orduan, asmatu zuten ur goiena eta ur barrena. Ur goiena zen, goiko urak, baina gero asmatu zuten ur barrena zeudela. Eta ur barrenetik, zela pasatu ur barrenetik, arraina handi baten zabelean.
Orduan, eguzkia eta ilargia pasatzen ziren, arraia handi baten zabelean. Horte dator gero Bibliak jaso zuen, Jonasen balea eta lako duz. Haiek balearik ez zuten ezagutzen, baina bai arraia handiak, eta hor daude Nerjako kobetan eta beste koban baten arraia handiak kobetan. Orduan, arraina handi baten zabelean pasatzen zuten. Eta guk Euskaldunok, mito hori eratu dugu, neandertalekatik, ur goienak, ur barrena. Ur goiena, ur barrena. Eta segitzen dugu ospatzen. San Juan bezperetan, urak eta baita ere urtebarri egunez, eta ur goienak eta ur barrenak hortik eratu dugu. Hori da neandertalari buruz. Guazen orain Kromañona. Kromañona nondik etorri zen, lehenengo esan dugu Botswanatik, Antxilla, Kalaharitik, onantza etorri zen. Gero Kaukaso gelditu, eta gero, lehen esan dudana, Euskal Kobetara eta gero Ipar Afrikara. Bestea zen, esan dut, Botswanarena, eta beste lehortea esan dudana Zahararrena. Orduan, Zahararrak Mediterraneo osoan zabaldu ziren, eta Zahararren hizkuntza eta kultura ekarri zituzten Mediterraneo inguruko herri guztietara. Izan ezik, beti Atlasera. Atlasan bere berreak bizi ziren, eta eurek ez zeukaten problemarik, arazorik urarekin. Ibai handia zeuden, orain Rin bezalakoak, lakua, Txad, lakua, peninsula osoko tamainoa zuen, orduan ez zeukaten han gelditu ziren bizitzen, eta gure kultura bera ez dauka, gure kultura daukate, Kaukasotik etorri zirelako biak, baina gero Zahararren kultura mediterraneara askoz bera ondoako da, 6.000 urtekoa, eta hori ere jaso dugu Euskaldunek. Orduan, jaso dugu lehenago jaso dugu Ipar Afrikarra, Mairuen mitoa, hori da, Mairuen etorrera, eta gero jaso dugu Zaharar Mediterranearra, askoz beranduago, eta hori da Gentilen ondarea. Mairua tira bereak eta Gentila tira Mediterraneoak. Gero horrei buruz, denpora aipadago Gentilen asuntua. Orduan lehenengo aizpa gure hizkuntzarena da, gurea deituko diot Akitaniar Iberiarra, gureari Akitaniar Iberiarra, besteari deituko diot bere berra, Amazik hizkuntza, Amazigen, nire interpretazioz Amaizen da lengua materna. Orduan konpartitzen dugu lehen aizpa hori da bere ber, eta bigarren aizpa da Zaharar Mediterraneoa. Zaharar Mediterranearrari buruz, hori hasi behar da, aztertu behar dira Mediterraneoko inguruko hizkuntzak. Sumeriarra, Urartu Armeniarra, eta gero etruskoak eta horiek. Aurre indurupar guztiak. Daude, oskoak, Italiako aurre induruparrak. Hizkuntza bat baino. Aztertu behar da, baita be, hemengo Iberoa, aztertu behar da, hemengo Iberoa eta euskara hizkuntza bat izan ziren, 2000 urtera arte. Orduan, 18.000 urtetik 2000 urtera, Solutretik 2000 urtera,
Iberia eta euskera gauza bera izan ziren. Hori Iberiarren ondorengoak, gaztelaniak eta hauek, hizkuntza igatuak dira, igatu egin dira, gaztatu. Orduan, metodologia izan behar du, erderazko hitz bat topatzen dugunean, adibidez, eskutsar, joan behar dugu Sopeinara, eta Sopeinan auskultare, hala esango dizute. Orduan, jo behar dugu auskultare, nondi datorren ze hizkuntzatik, ia euskeratik datorren, eta bai, hau auskultare, euskeratik dator, da. Hauz, uku, ar. Hauz, uku, da ekoa, eko handia, uku gero itzaiko dut, ukuaz. Hauz, uku, ar, hauz, ukua, jaso, auskultare, eskutsar, batean. Eta eskudo, esaten duenean, gu joan behar dugu Sopeinara. Sopeinak ez du ezagutzen Iberoa. Orduan, ez dauka autoritaterik. Iberia ez badu ezagutzen Iberoa, berbagehienak Iberoa direnez, ez du ezagutzen, orduan jotzen du latinera zuzen. Sopeinak ez dauka autoritaterik, ez daki ezer. Orduan, baina gu baleatzen baitezke, latinera jotzen duelako. Orduan, latinek, adibidez, eskudo, Sopeinak, eskutum. Orduan, euskerak, eskutu in, eskutui in. Eskutresna baliagarria. Eta beste bat, mudo, esaten duela, mudo, latin, mutus. Zer esan nahi du, mutuk esan nahi du, mu, berba da, mu, no dice ni mu. Baina mu ere, euskalduna da, dator abu, mu. Abu, mu, eta mu da, mu berba egitea da. Jaso du euskerak txutxu-mutxu eta lako gauzak kritika txutxu-mutxua. Txutxu-mutxu da palabrita, palabrita, kritika. Orduan txutxu-mutxua eta lako mutxu, mu da berba. Tu, mu, itu. Berban oztopoa daukanak. Itu da, ito eta horte atoz, oztopoa. Mu, itu da mutua. Holakoetan, estrategia hori erabili behar da. Sopeina, latina, eta gero ia euskeratik datorren. Zer latina baita ere hartu zuen Indo-Europarren gandik, eta horrean leku askotatik. Lorea da leku askotatik hartu duena. Hartu zuen bere berretik, gauza pila bat, bere berre Ipar Afrika oso hurbil dago. Pentsa, Eneas, Erroma fundatu behar zuen, eta gelditu zen maiteminduta bere batekin, emakume batekin, eta ahaztu zitzaion Erroma fundatu behar zuela. Eta orduan, gogoratu behar esan zioten, etorre behar duzu, eta orduan Eneasek fundatu zuen Erroma. Orduan, esan dut Bittor Kapanaga dela nire maizua, horrek bultzatu nintuela ikerketara, eta berak iradoki zuen, nondik etor zitekeen, euskera, eta esan dut, Sem, Kan eta Jafet. Hor dator, oso importantea, euskera arkaikoa. Euskera arkaikoa, gizaki izen zenetik sortu zen, eta dagoz hotz hitzak bana ezinak, ezin dira banatu. Adibidez, zuk esate badozu zu ezin da banatu, ezin duzu bi hitz. Beste bata, iz da izakia, izan, eta holako hitzak ematen dituela, izan, gero dago izan, izen, eta oso hitz garrantzitsuak. Izan, izen, eta hitz pilo bat toponimian. Gero dator horren anbersoz, reversoa, da zi. Zi da
erreka, bizitza, izuria, fluxua, eta iz eta zi, beti dago elkartuta, bizia eta ibaia, bizia eta ura. Orduan iz da, eta beste bat, zi, iz arkaikoak, euskara arkaikoa. Beste bat da, giz, iz barik giz, jota, giz, usteleike baina, edo modu arrazionalago baten, gu iz, gu biziok. Giz eta distingitzeko, gi, esaten dugunean, bizigabeko izakia da, gizakia. Gi, da, teatoz, gitik, gorputzeko organo guztiak, gibel eta gi datoze guztiak, giltzurrun eta aragi eta gi guztiak dira, giz, barik, gi. Gero beste bat, i eta ni, bai, eta hor daiteke, i da, oso importantea haientzat, i da junko, ia, ize, hitzak eta horte datoz, itik sortu daiteke i. Eta gero, distingitzeko ni, ni. Bueno, horiek ere, banaezinak dira, onomatopeiak dira. Loizkoak, oso antzinekoak. Eta, bueno, atziz idatz, atzizkiak eta idazkiak ere, aditzak eta atzizkiak, baita dira erroak banaezinak. Antzina sortuak dira, in, an, en, eta gero, in, an, en, on, edo un, itzasko baitzen dago un eta honekin, ona, ona hori da atzizki bat, ez da ona atzizki bat, lekua eta gunea esan nahi du. Gero latinak aldatu zuen eta un barik, unu barik, ano. Ano guztiak dira aprikano, aornikano eta beste izasko daude, ano hori dara batena. Dira latinaren eraginez. Bueno, orduan, antzinako euskera apuro bat hitz egin dugu, dago, orduan, hiru aizpa, Bittor Kaparak esaten zuela nortzuk dira, hiru aizpak. Lehenengo aizpa da Akitano Iberiara. Badakigu Kaukasotik zetozela, orduan, Kaukasikoak dira, Akitano Iberiara. Akitano Iberiar hizkuntzak izan zuen globalizazio handi bat Europa osoan zehar. Hori globalizazioa izan zen duela 10.000 urte. Hau da, dilubioa izan zen orain dela 9.000 urte. Dilubioa izan zen, glazialak urtu egin ziren. Glazialak urtzean inundatu zituen lurralde asko, batez ere Ukrainiakoak eta hori. Orduan, izan behar du dilubioa aurretik, globalizazioa. Eta izan behar du, orain dela 9.000 aurretik. Orduan, toponimian aurkitu dituzte horren arrastoak, Theo Benemanek eta alemaniar bik, eta ikertu dituzte horre ibaien izanetan, zi, agertzen da, ibai asko, zi. Euskal Herrian bai, zi hori orain ez dela esaten, galdu egin dela. Ez dela zigoitia eta zi asko, badaude, zidakoz eta orduan, ibaia erreka. Eta toponimian, Theo Benemanek eta
detektatu dituzte, zi, erreka izenak, iber ere bai, iber, ber, iberra, ibarra, iber, gero, bestelakoa, bai, bestelako hitzak, toponimiaz kanpoz, adibidez, etxe konpartitzen dugu, txe Kaukasoan, gero atxe Goantxean, eta gure etxe da etxe, T-ezeaz idatzi behar da. Etxe nire ator, esia egitetik, ezi barrukoa da etxe, etxea. Idatzi beharko litzateke T-ezeaz. Gero, Morban beste hizkuntzalari bat, euskara buruz idatzi duena, adibidez, da Abba, berberiar, abazik hizkuntzaz, bebiaz, Abba, esan nahi du leinua. Mediterraneoko hizkuntzan, Zahara Mediterraneoan ama da, ama. Eta, ama. Gure hizkuntza da aho-zabaikoa, aho-zabaira, zabaikaria. Orduan, aurkitzen denean, guturalekin, alegintzen da aho-zabaira botatzen. Adibidez, hizkuntza guturala, ez dakite, apuntata, bekor esaten da iberieraz, bekor, eta orduan saiatu da behor, biguntxoago esaten. Horrela daude hitz batzuk hori bihurtzen ditu bekon, jera apur bat bigundu egiten ditu. Eta espainkariak, abba espainkari bat ez du nahi espainkaririk, eta orduan ama arrurantz. Orduan fonetikaz, iberiera gauza bera, euskera eta iberiera zentru, baina fonetikaz, iberiera dala fosila dalez, gelditu da lehengo fosila, hizkuntza dauzka gutural borroska bat eta espainkari borroska bat. Orduan, euskeraz garatu egin da, fonetika, eta orduan fonetika ezberdintasuna dago iberiera eta euskera. Hortan, bereizten dira, baina besteetan bat. Orduan, zergaitik ez dugu ulertzen euskaldunak iberiera. Tobarrek eta lehenengotan ziren basko-iberiko, orduan asko zabaldu zen basko-iberismoa eta hori. Eta Humboldt eta hizkuntzalari askok basko-iberismoa defendatu zuten. Baina Tobarrek desengainua hartu zuen, ze euskaldunak ez ginen kapaz iberiera ulertzeko. Eta hori ikustean, etzi egin zuen Tobarrek, espadera kapaz, euskaldunak, iberiera ulertzeko, orduan pasatu ziren latinera. Orduan, hortetator latinismoa, orain dagoen korrontea, unibertsitateetan eta orain hizkuntzalariak, gehienak, latinera jotzea, iberoa ez dutzelako ezagutzen. Baina, orain, iberoa deszifratzen hasi gara. Eta, laster, iberoa hitzez hitz deszifratuko dugu.
badakite beste batzuk ere lanean daudela, Iberoari buruz, eta nik badaukat Lauren zerrendako hitzak, Lauren hitz zerrendan, eta Lauren hitzak deszifratu ditut euskara bidez. Badakit beste batzuk daudela, orduan egin behar dugu guzti hori ikerketak batu eta Iberierea deszifratu behin betikoz. Bueno, orduan, hiru ahizpak ja badauzkaguz, Berberierra, Zahararra eta gurea Akitano Iberiera, eta hor Iberiera desagertu dela, orain dela 2000 urte, latinaren eraginez, eta bueno, lehen euskera batua, orduan, sortu zen neolitikoan, hizkuntza horien artean, Akitanoa, gurea, Amazik, Berberea, eta Mediterraneo, Zaharar Mediterraneoa, hizkuntza horiek noiz batu ziren, lehen euskera batua, noiz sortu zen, orain dela 6.000 urte inguru, lehen hizkuntza batua, lehen euskera batua. Hau da benetako batua, oraingoa da euskera bateratua, baina bestea izan zen garrantzitsuena, lehen euskera batua. Duela 6.000 urte inguru, orduan euskera flexiboa zen, han, en da, nondik, esateko, nondi datorren. Han, in da, ekintza. Han da, martxan dagoela, ekintza bat. Eman, eta horre da. Eta in da, egin. Han da, eman, aran, estensio bat. Ara da, lurraldea. Estensioa da, arana. Eta horrela. Eta beste batu, hiru hizkuntzak, flexioak, euren aditzekin da atxizkiekin, eta hori izan zen latina eta grekoa baino 2000 urte lehenago. Oraindik limboan zeuden latina eta grekoa. Eta euskera zen hizkuntza flexioa guztiz. Hori ez dute pentsatzen romanistak. Romanistak ditzen diet, latinista ondorago latine ikerleak. Romanistak dira paso egiten dutenak beste hizkuntza denetatik, Iberiatik eta beste guztietatik, eta latinera zuzen jotzen dutenak. Baina latinen aurreko 2000 urte saltatu paso eginez. Romanisten errakuntza da itzela hori, ez da gainditu, hori da hildo nagusia, hizkuntzalarien artean, eta hortik aurrera egin behar dugu, eta panorama hori gainditu behar dugu. Eta azkenez, euskalkiak, noiz sortu ziren, nola? Nire ustez, euskalkiak, ez da oraintzuko gauza bat, euskalkiak, orain dela 4.000 urte inguru sortu ziren. Zergatik, badago kultura bat, jaliade kultura dizten dara, iparretik datorla, jaliade kultura, orain dela 4.500, 4.000 urte bitartean, brontze aroan izan zuen eragina Euskal Herrian, eta zeukan bitxi bat, kailaiz edo olako bitxi bat, harri berde bat, eta horretira jalia de kultura, eta gero beste aldetik zegoen Kobetako kultura hegoaldean. Kobetako kultura, gure Kobetakoa hegoaldekoa, baina gero almeriarra ditzen zaio, kultura almeriarra. Eta kultura almeriarrak hegoaldean eukizuen eragile nabarmena, eta jalia de kulturak izan zuen iparraldean eta Nafarroan eta zona batzuetan.
Nafarroakoetan. Eta orduan, jaliade, hori Iparrekoa, adibidez, Lapurtera jaliade barik, Kobetakoa ez, Alberian, horregaitita, Lapurdiko hizkuntza eta Bizkaikoa, antzekotasun gehiago daukatelako, biak partekatu zutelako Alberiar kultura, Kobetakoa. Eta besteak jaliadekoa dira, beste guztiak jaliadeko. Orduan, euskalkiak hori dela eta sortu ziren ireritziz, hori dela 2005 urte inguruen. Eta, bueno, galdera ipadago, orain nilekatu naizenez, zuek aprobetxatu galderak egiteko. Atxaldean guztioi, Bazkal osteotan, goizekoaren bidetik jarraituko dugu, baina hirugarren izbariari bideen aurretik, gure Josurekin amaierak egingo ditu. Bai? Bakarreta, balgaratu da argazkia buruz, hori da argazkia Mozogoanatik etorri zela Kromañona, han lehorte bat zelako, lehorte handi bat, eta orduan Mozogoan nea eta aztertuta, horrela dela baietzi dute orain zientifikoek. Eta hor banatu dudan irudia da, orain dela 200.000 urtekoa. Han bizizirelarik aurkitu dute koba batean, hango koba batean, eta da irudia dantzan ari dira jentea, ume txiki bat bai agertzen da, eta dantzan zezen baten inguruan, eta ari dira dantzan eskatzen, zezena hori izango da zeruetakoa edo zeru uren jabea, ura eskatzen, euria, ura eskatzen. Oso irudi polita da, oso antxinekoa. Hori ez dakit ikusi duzuen, baina hor banatu. Eta amaitzeko, Iberieraz hasi garenez, Iberieraz bukatuko dut. Eta orduan badaude lau hitz, Iberieraz, bilo, adibidez, bilo edo bilos, pluralean, da hilea, bilo, gurean be bilo da. Orduan bada izen bat, baizer bilos da bizerbiloak, Eta bihurtikiz da bihurritxoa, bihur txikia, bihurra txikia, bihurtxoa. Gero beste azken atira, besi da, Iberieraz besi, idazita besi, da bizi. Euskeraz bizi dator gure arbasoek bizi, sistolea eta diastolea deskubritu zutelako. Bizi da, esan hori da fluxua, isuria, eta orduan bi pultzu, bizi. Eta baita be, bios, Iberieraz bios da bihotz. Baita be, bihotz, bihotzean bihotz, bitaupada detektatu zituztela gure arbasoek. Oso zurrak zirela eta lehen esan dudan moduan kainabera pentsalariak ziren. Hori bakarrik esateko zen. Bai zu eta bai jautere geratu zare Europan. Euskararekin, euskararen izenak. Ni urrutira joan da, nizunaz Kantxakara jo. Zeinekin? Kantxaka dago Asiako iparraldean
zeatik igarota Siberian. Eta baita ere Afrikan dau utzude handi bat hau erdiak, Zaharako lurretan, baina ertzerietan, Indikoko ertzea, Somalia eta gero Marrokos eta Mauritaniako ertzean, udari izen euskaldun zein daukatela. Bai, hori Moskoan da izan da, lari. Urteetan ena guainu, urteetan ez. Hori teoria deitzen zaio dene kaukasikoa, ez? Norteamerika da, ipar estatu batuetan, Ipar Amerika, dagoz kultura batzuk, tribu batzuk, herri batzuk, antzekotasuna daukatenak, bai Siberiako batzuekin, dene da Denisova, lehen esan dut Denisova hori ikertu zutela, neskato baten. Bueno, Denisovako herri batzuk eta kaukasikoa, dene kaukasikoa. Kaukasiko hizkuntzat dira alde batetik gu, Akitanio Iberiarra, eta beste aldetik kaukasikoak dira Amazik eta Berbereak. Kaukasikoak, eta beste batzuk ere izango dira. Horrez, zuten jozulez, kaukasikotik etor daitezke Zaharra mendebaldekoak eta guantxiak ere bai. Guantxiak daukate eragin asko. Daukate bai Iberiarra, daukate bai Berberiarra, daukate semita ere bai, orduan daukanik liburu bat bertako batek idatzita, eta dino, guantxia da guantxia. Orduan, guantxia da lore askotatik sortu den hizkuntza bat. Eta orduan ebili gara dene kaukasikoarekin. Dene kaukasikoa apoiatu zuten hizkuntzalari pila bat, parria batek, munduen ospetsuena, orduan, Rulen eta hemengoak, unibertsitatekoa, Joseba Lakarra eta txiste bat egin zuten. Dene kaukasikoa, Lakarra. Hortan abaitu zen euren ikerketa sakona. Orduan, dene kaukasikoa. Hori da, dene kaukasikoa. Behorra aitatu duzu. Behorra. Euskaraz balitzike iegua esatea. Iegua. Euskararekin sarritan pasatzen da, berba ona, jatorriz berba ona eukiz, izten dugu berba zarra eta hartzen dugu barria. Besteak hartzen da benean hori. Iekua da, ie da pasa, eroan. Iekua da, eroatek gaituna. Iekua, eta iekua erde askoa. Bai, lako. Balitzike gurea izatea. Bai. Eta behorra bere, bai. Buka daukagu aldamena egiteko berra barria. Bai. Sarritan, berra, adibidez, Joseba kaitatzen dugu sarritan. Kutsillo da. Bai. Jatorrizkoa, asma dugu aiztoa. Polita da aiztoa, bai. Kutsillo, bai. Behorra eta kaballo, bai, euskarazkoa da. Behorra dator, behorra bohor da, iparraldean, bohor. Bohor da, originala da bohor. Eta guk behor bihurtu dugu. Bohor, zer esan nahi du bohor. Boro, hor. Hor da, ez da bakarrik, txakurra. Hora da animalia oro. Orein eta animaliak guztiak hor dira, ora. Fonetika bigunarekin,
hori. Gero, bohor hori boro dauka. Boro hor, buru animalia. Zergatik buru animalia. Eurentzat, antzinekoentzat, arreta eman ziren, burua daukala luzanga. Buru luzanga daukala. Punta zorrotza. Orduan, boro hor, buru animalia. Eta kaballo, berdin, kaballo dator, karabaio hor. Karabaio zer da? Kara, ai da puntu zorrotza. Adibidez, aitz eta ai guztiak da punta zorrotza. Eta bestea, kara bao hor, kaballo. Bao da, abo bao, beste zerbait. Kara abo, baina esan nahi du, kara punta zorrotza daukan animalia. Orduan, atentzioa arreta eman ziren, buruaren itxura, buru puntu zorrotza. Bai kaballo eta bai behor, euskarazkoak dira. Bueno, besterik. Eta hango sareran zeuen Andre zaindaria galdetu inion nik lezeziekuri ia gaur idazten den bezala lezeziek bananduta altzen ala bilduta lezeziek eta berak eran zuzitan. Nik estudiatuten gai hori eta dokumentazio zaharrean dena bilduta lezeziek azaltzen zela. Lezeziek. Orduan, proba bat, aitzuro horietan, eta aitzurroari leze deitzea, kasualitatea handia da. Eta galdera da, ia ez bordele azpitik, haizi bordele aguntzago euskerako topaline posiblea, inor edo inor batzuk estudiatzen ari ote diren. Ez dakit, nik badakit inan begiz ikusi dogoian, nuz inan. Igain onduan, uart, U-H-A-R-T, biderreka, abida, tokiak uart. Baza, borbol, bauzu, kantale, borbol. Da, terni leku bat, mainatzeko leku bat. Itorria bada, bur,
ateratzen dena, eta badu kimiazko pozoi bat, oso ona dena laguko gaintzenta sendatzeko, bogur, eta uste duzu bogurikatu, realki, eta behin gertatzen Gaguzeko eratasle bat otsaileko batzinetan egin zakun konferentza bat, eta nintzo da Euskaldun kultura eta zibilizazio batez, guaiko Frantzia erdi hortan, Masif Zantal, Kantal eta hori. Eta nolako zaldiak eta duziak zituzten, zaldi etxertzidatzen, erantzako. Detaliarik ez dakit. Tofonimiz ez da komplikatioa. Komuniatik eta Barcelona daino, mendia dena beteta dago euskal tofonimiz, dena. Eta gero Espainiako berri ez dakit, Frantzian hasteko asko eta ez bakarrik goiko Frantziak bertan, Italiako altetan dago. Italian zer esanik ez, Italiak egiten du, ez hain askorik, gure hizkuntzari oso bileko bat, Benzo zuela, latindu entzizko. Toponimia gaitatu dituzun ezkero, baidenaz, urruinak dagoz, eta urruinak sokorrikoa bat dago. Toponimo galaritzat deritzoki, sokorri, notik etorri da, badakit sokorro dela gaztelaniaz. Baina latietik ez da hori. Hori kurri bat dago, kurri, ara joan dut. Baina sokarrarre badago, beraz ditik izua egon edo horrazare bat. Horixe da, galdera, toponimia. Sokorri. Galdera zenbat falta dira? Bat, bi, bale, venga. Venga, Gauza bat, esan behar dizuen. Esan behar dizuen. Ibele esan batetik. Euskalduna dala, Euskaldun bakarra zagotzen zaitu dala, iberieraz arduratu egin dala. Zerbain arte aurkitu ditudan guztiek iberieraz arduratzen direnak, ikertzen dutenak, liburuak idantziez abar eta abar, erdaldunak izan bai dira. Nik gehiago jotzen dudala, zelako Espainia hura erori zitzaien ez, buruan daukatela Penintzula Iberika delako horren asmoa. Eta Penintzula Iberikoa, nire ustez, ere inork ez du esan, inguruetan izan ezik ez. Hori batetik, baina bestetik, aipatu dozu euskaldunak ez omen ginen kapaz Iberiera ulertzeko. Dugu zuntza bera baldin basan, izalantzan ikintzen dut Iberiera existitu zenik izen horrekin. Ez gara, Iberia delako, Iberiera ulertzeko kapaz izan beharri, izuz ere baldin bagara berdin. Arazo hori horrendik konpondu gabe dagoela, baina posten naz, zurezaren euskaldun bat horretaz arduratzeaz. Iberiari buruz, eure buruari Iberia zioten deitzen. Deitzen zioten lakun. Hori Jakemondek deskubritu dit. Lakun, lagun. Zer esan nahi du lakunek, beti ez, pasatzen da lakunetik, kulturaletik, ahotsa baina lagun. Bueno, zer esan nahi du lakun, lagun, lea unea da, baliada kidea, baliada bateko, aran bateko kideak dira laguna. Leagu, ene, lea da baliada, lea artibai eta baliada. Leagu, gu gara gu. Leagu, leauku edo leauku izan daiteke, uku, orain esplikatu, uku. Leauku une, leakideak, leauku kideak. Lakun dira iberiarrak. Uku, hitz importantea da, uku. Zer da uku, ueko, oteizak bilatzen zuena. Esku esateko, 160 berba topatu ditute Sopeña. Eta horre bat, zer da, uku da honela ukitza.
behar ditut honela. Uku. Esku da, ez uku. Ez uku da, kobetan irudikatu zituzten eskuak, gure antzinekoak. Ez uku. Eta uko da ukatu. Horra, uku oso hitz importantea da, eskuri bide ematen diona. Eta ni pentsatzen, bueno, euskera hitza, nonde dator? Bueno, izan daiteke ahoskera esatea, izan daiteke aus mendietako euskera, baina zergaitik ez eskuera. Eskuekin hitz egiten zutelako. Hor, esk eta eusk, hori dago metonimia aditzen zaion hitz jokoa, erraza da metonimia bat ematea, eta bestea eskura, posibilitate bat, euskararena. Bai, hori esplikatu behar dut apur bat. Hiru galdera falta dira, Bai, altetxoago zerik ez. Erakusketa bat egintzen Donostian, Santelmo Museoan, la kultur ganogomen, eta zan Bordeleko unibertsitateak daukan erakusketa ibiltari bat, irua gaztatua, oso gaztatua, eta bertan, esplikatzen zuten Urruñan, daga, hemen dobero, idion erromanuak eta dena, eta hemen kultura galoa hemen bukatzen dara Bidasoan. Ez parrikegi, ez azula parrikegi, hora esaten zuten eta ziurtatzen zuten. Kultura erromanua, kultura galoa, frantzesatiko, galoa izena lapurtu diotela. Espainolek castellanoen lapurtu dioten bezala. Oain, espainolek, japonikoak sortutako hizkuntza da. Orduan, kultura horiek gora dira, berez hor hartzen duten bat, eta dira jarraitzen gehan, gure txikitasun honetan, hori argitak nola dagoen. Eta berak aseguratzen zuten hori, badakit, egitan, bai, zautzen ditut, kuseranak eta maimoak, kantal, guztiak zautzen ditut, eta toponimi euskuna, den guztian, Kastigarrian ere bai, Soborigan, Paskotan, eta Tierra de Campos, Gaztera, eta dena. Baina, horiek ez dira behien jabetuko, orain, Universidad Baskongadako, País Baskoko Universitateak, Euskaldunen etxaiak eginak, orain, aidea, hori, Iruña bereian asuntoa ikusi besteik ez dago, eta baita ere, Euskalduntze berantiarran asunto horrekin. Ni, topografoa naiz, mapetan aditua, eta ziurtatzen dizuet, Euskalduntze berantiarra horren muga, Bidasoan dagoela. Bidasoa arte daude zeltak. Juan, Paskoan, baita gertu zian, Akitania no ez zuten historietatik, baina Euskaldun, Bidasoan, hementxe daukagu, Urruñako mugan dago Euskalduntze berantiarraren beraz, Euskaldunak ezke existitzen. Teoria hori, berez, terrorista bada, baina berak badakite. Espaldiko gauza da, hori igual zuk esantzko zenuten, bazen Bordeleko Unibertsitateko errektore bat, Magten zala bizinaz, urteak badira, berroita bat urte, urbeirako. Esatez zure euskera lagundia zaiola desabertzen
baina berak kontuatu gabe. Berak ez direla kontuatu. Dutela sortuko dute eta zelako alardeak berriz bukarako. Baina berak kontuatu gabe, eta izan, magten uste duzara baizenaz. Gizon honesta zen, beste gezurrez gordetzen dutena, hak zakoki goraki egiten zuen. Deneko intertripa, euskara lagundu behar da, erozten dutela, marraska sobera entzun behar da. Beste batera bat, Gero, bale. Amaitu dira batera, bi gauza. Galdera bat? Bai, uste bat zait, behin egoetan entzun izan dut eta hemen gaur bertan Iberiera euskaratik ez dala irakurtzen, ala ez dala askatzen ahal. Adibidez, Luzarrako brontzea diona irakurri ezkio, zerbait badagoela, erutzen zait, are goratik kubos, kadugo genei. Goratika, adibidez, goratika, hori nahiko argi da, egotin eskonduntzeko, goratika, erderaz, subida arriba, ez alda, nahiko garbi ez da, eta hola, xe aztertzen joanezkio, nahiko argia da beruntza, ez da egiten da, hau da, ertxia, gugena nozo motzak, o ez diogun hizkuntzari askatasun pixkat ematen eta malgutasun pixkat, ez da? Ezin dara irakurri baino, nik uste gure itxutasunetik datorrela oztozoa. Badakigu, jentzako, nire iritzi zentzen, belarriz idatzetako, belarriz transkribitutako era bat da, alfabetu gabeko jendeak idatziriko zerbait, dirudi, nik bat esan duke baino. Pixka jakontuta, horren atzematen da, honek izatekotan esan nahia euskaratik, besteik ez da. Ez da beste hizkuntzaik hau askatuko dugu. Nik hori saiakera bat eskatuko nuke. Ibenieraz, zenbakiak oso argi daude. Euskarazko berdin-berdin. Eta gero daude 100-200 hitz nahiko argiak daudela. Gero eta jende gehiago animatzen ari da ikertzen talde bat Bizkaian, dago beste pertsona bat Zumaiti deitu zigun Josue hasi da, urtero Euskaren jatorria bultzatuta eta beste batzuekin batera sortu da lengua Iberika, eta elkartzen gara abuztuan urtero ia 5 aldiz elkartu gara Zaragozan, Valentziako jendea, Kataluniakoa. Ikusita, gero eta gehiago, ideia izango izatik igual, kostira baten, landuko dugu zerbait, eta ez dugu erabaki hurrengo urteko Euskaren jatorriaren gaia, baina bat hurrengo urteko Euskaren jatorria maiatzan izango dena, agian Euskaldunok eta Iberiara. Ez bat, ea zer egiten dugun laguntzeko, ze orain arte deskubritu diren gauza gehienak, denak bazko-iberismoak ditu. Gauza da hemen... Dena dira, amaitu behar dugu. Hau, Wikipediatik ateratakoa da, eta hemen zirurtatzen du, zentibidea da bat, hau beste eta beste getasunez agitzen du mundiatan. Okerrek baldetik, zentzuitzeko goza da, euskera da bestek askatu lege bamiro bestek izan. Bi gauza amaitu baino lehen. Horren aritik esan duzu alfabetatu gabeak. Nik ez duke horrela esango, nik esan duke eurean alfabetatuak, baina euren alfabetuak eta geureak ez dauka ikusteko askorik orduan. Hortxe dago koska, beraiek nola idazten zuten, guk interpretatu egin behar dugu. Bai, eta uste dut koskarik nagusiena hor dagoela, hor egiten dugu trak. Baina, nabagomen egiten dena da, hizkuntza bera da. Bai. Esan nahiak. Baina, seguru asko, guk oker irakurtzen dugu. Hori izan nahi nun. A ber, bidioak bakarrik,
Zaiat tabernan, baina joateko ez dugunez ezagutzen komeni da denok batera joatea. Eta jendea etorriko da bakarrik, albadugu elkarrek